Bide desberdinak dauden bezala, bide estuak, errepide arruntak, eta autobide zabalak. Hizkuntza bat ikasteko 11 bide dago, baita euskararen kasuan ere. Euskara ikasteko ohiko bideak familia, eskolak eta euskaltegiak izan ohi dira. Hala, hortxe dituzue. Gaurkoan ordea, euskara ikasteko ezohiko bidea jorratuko ditugu. Lehenengoa, hurrengo irteerakoa, autodidaktak. Jose Miguel Ramírez Giraldo kolonbiarrak bere kabuz ikasi du euskera eta dakizkien 15 hizkuntzen artean kuttunena omen du. Jose Miguel dut izena eta hiri honetan Kolonbiako Pereiran jaio nintzen. Maria Espantidi greziarrak berriz 10 hilabete besterik ez ditu behar izan bere kabuz euskara menperatzeko. Kaixo guztioi eta ongi etorri nire YouTubeen kontu berrira. Maria Etxe naiz, 22 urte ditut, Greziakoa naiz eta euskara ikasten dut nire kabuz. Aizue bikote, baina zer egiten duzue zuek hor? Kaixo Kike, kaixo Euskal Herria Kolonbiako Pereiratik. Kaixo Athanasetik. Jose Miguel, eta zein da Pereirako zure lekurik kuttunena? Pereirak leku zoragarri asko dauzkan arren, nik lan egiten dudan lekua gogokoena dut, Unibertsitate Teknologikoa. Aizu, eta Euskal Herrira etortzeko asmorik bai? Noski baietz, han laguna asko eta handiak dauzkat eta ega aterako nahiko nuke. Mila esker benetan gurekin euskeraz horren ondo egiteagatik. Mila esker aukeragatik eta besarkada handi bat. Baita zuri ere. Eta Maria, zein da Atenaseko zure lekurik gogokoena? Nire hiriko lekurik gogokoena mendixka hau da. Filopapu deitzen da eta ikusten duzuenez, hiri osoa ikusten da, baita Akropolis ere, eta hiriaren zentroa badago ere, oso toki baketsua da eta hiria goitik begiratzea gustatzen zait, eta batzutan hemen nire lagunekin hitz egiten denbora ematen dut. Eta zuk, Euskal Herrira etortzeko asmorik? Bai, noski, Euskal Herria ezagutu nahi dut, etorri nahi dut, leku batzuak ikusteko, esploratzeko, mendi bilak egiteko, jendea ezagutzeko, euskal kulturara hurbiltzeko eta zergatik ez han hizkuntza eder hau praktikatzeko. Eta gainera jatona gustatzen zait eta probatu nahi dut. Bai, ea laster hemen ikusten zaitugun. Eskerrik asko. Agur, agur!